Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Atzo itzia nabarratxo, baldin ardoa merkatuz bada, hilko dira beste asko. Atzo itzia nabarratxo. Txantxibirin gabiltzanian, elorri joko alian, 14 atzo trompeta jotzen, zazpi astoren gainean. Astuak ziran, txiki-txikiak, atxua berriz, kristonak. Nola demontre konpontzen ziran, zazpi astoren gainean. Amatxo, nahi dezunian, jo kaixu loterixe. Zeatik, nahi degulako, ondo pasau, Andre Maixe. Asigoiko kaletik eta bekoraino, ez da ederragorik Madalentxu baino. Ai Madalen, ai Madalen, zure bilanen bilen, orain baino lehen. Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aitak jornada ekarritzian, amak pagatuko dio. Amak pagatutzen espadillo, aitak pagatuko dio. Aitak pagatutzen espadillo, hor konponeta harillo. Ai hori begi ederra, iruditzen zaite perra. Gauza hoberikan zer da, ointxo polita, zapata eder, txorkatila guztiz fina, jantzi ederki egina, tela modako fina, aineretzako bazina. Marikorte derreko ostatu loria, marikorte derreko ostatu loria, berak bihar da bela zen hartzateulia. Aiene ostatu loria. Aiene zelateulia. Ai Mari Miguel, nondon senar gai hori. Ai Mari Miguel, noiz donez teguen. Zapita zapi esanagatik ezin dut kendukatuen. Sekula bere ez dut ikusi honela neure buruen. Ai Mari Miguel, nondon senar gai hori. Ai Mari Miguel, noiz donez teguen. Zapita zapi esanagatik ezin dut kendukatuen. Sekula bere ez dut ikusi honela neure buruen. Ai Mari Miguel. Kaixo, arratsaldeon, zer modu zaudete ondo? Ederki poste naiz. Kezkatuta nator, nere lupa galdu dut, nere lupa dotorea. Deskuiduan zuek ikusi aldezue. Nola, non dagoela nere lupa? Konzentratu egin beharko dut. Badakizu eta zein den nire leloa, Misterioa non? Juanitan! Tarantantan! Ui. Arratsaldeon, kuadrilla! Zer moduz daude Irungo horrek? Ondo, ederki ba!
zerrikeria. Norbaitek kaka egin du geltokiaren erdian. Kaixo! Aupa Irun! Arratsaldeon, txilindro! Ai, ama, hau da kalaputa. Ai, ama, hau da kalapita. Pepillo, favorez, ez gero nire albora urbildu, Pepillo, favorez, ez gero nire albora urbildu, Zer gertatzen da? Horren itxusioan naiz ba. Ez oso guapoa zara, Brad Pitt. Baina, Jesu Kriston, txorongoa zapaldu duzu. Bai zera, hori ezinezkoa da, nire naiz txorongo zalea. Baina nork utzi du opari hau geltokiaren erdian, Zuk? Nork? Jolin, orain kakusairen kuadrilako ematen dut. Norbaitek aberia galanta egin du eta misterioa argitu beharra dago. Misterioa non? Juanita Taran, Txorongoa non, Pepillo an, txispan. Kukurruku bandereño prestua. Ara, norbait zikin oso xamar portatu da, Eta nor izan den jakin nahi dugu, noski? Aha! Argi dago? Bai? Bai? Ni naiz izan? Ergela. Ala! Ospa bendik, Filemona. Ondo, ederki oso ongi, Pepillo. Orain ez dugu jakingo nor izan den gaizkilen azkantea. Kaixo, memela eta memelo, eta kaixo Irungo perretxiko ergelak. Intxortako mondongo derrori nire oparia izan da. Kakusai handiaren oparia, kakusai paregabearen oparia. Gora ni, eta gora kakusina, nire Andre gaizikina. Pepillo, zozketa egin behar dugu tximaluz ez zikin hori honea etorri baino lehen. Bai. Utzi dena nagusi Pepillo txukunaren esku. Txukuna zu. Ai, gure lehiakideak izango dira gaur txukuna, seguro, zu baino gehiago. Egin dezagun zozketa tximaluz ez zikin hori hemendik agertu baino lehen. Ederki ba, ikus dezagun gaur horri zeintzuk garituko diren, Ja ba, lehenengoa. Ikus dezagun. Hauxe bea. Óscar Zabalo! Aupa, Óscar! Jesus, hau da, bezprina! Arratsaldeon! Arratsaldeon. Zertzea, zikin osoa, ala txukuna? Txukuna. Noski, ia ba, bigarrengoa. Ia, zein dugun. Hauxe bea. Ainhoa Macias! Aupa, Ainhoa! Guapísima, zebuz! Ondo, zuzertzea, zekin osa, ala txukuna? Txukuna, noski, ederki bat talde horri ezagutzen dugu. Oso, eta orain, ikazkinen talde urdinako partaideak zeintzuk diren, jakingo dugu. Hemen txelenengoa, Marta Nazabal! Arratsaldeon, Marta! Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Primeran, postutzen naiz. Ezagutu dezagun zure taldekidea, hauxe bera! Uxue Gorazpe! Aupa, Uxue! Hemen! Aupa, txadan eska! Zer moduz, ondo? Ondo. Bai, bizikletara mateko prest? Bai. Bai, oso, ondo, ezagutzen ditugu, bai, talde urdineko lagunak, eta bai, talde gorriko lagunak. Hori da, ze lehiakidea gaurkoak, Lagun Orain, eska. ikatzaren bilagoaz, askar, eta bera laitzuliko ara. Gero arte lagunok, agur! Agur!
eskamutiko potxoloa! Kaixo! Ara, ze txoko moñoñoa? Zal da moñoñoa? Ba, Tau? Zertarako izango da? Allo, mademoiselle Txirri-Pitxirri? Kaixo, Mirri eta Txiribiton, ze, ezkondu egin berantzarete? Ez zaukeagu Andre Gairik, Monsieur le Fanfarron. Normala da hori, oraingo Andre Gaiek gusto ona zeukatek eta... Tira, zertan ari zarete? Bistan xok, Txiribiton le maillordome. Eta Mirri burruzagi. Tira, Mirri, frantsesez oso gaizki hitz egiten duk, hitz egintza ganoraz, euskaraz. Ados, ze hartu behar duk, kokolon? Txirrikola bat hartuko nuke gustora, mesedez. Ez zaukeagu txirrikolarik. Orduan, txirrikao bero bat hartuko dut gustora. Ez zaukeagu txirrika horik ere! Te beroa hartu nahi alduk, flautas? Tira ba, besterik ezean, te beroa hartuko dut bai, gustora. Birita Txiribitona! Bizkarrak iskali didazue, kontxo! Ixo, txirri! Zaratak edegi ateratzen duketa! Zora biatzen hasian nago! Egia, zurbilago zuri-zuria, kolorete pixka behardik Txiribiton! Txirri! Zer! Kafesne bat nahi alduk, kafe ole? Ez da pentsatu ere, bestela izarrak ikusiko ditiat. Izarrak kanpo la roxa arratsaldea du. Eta izarrak gauez ikusten dira ez da, zerua iluntzen denean, eta izarrak direnean. Izarrak direnean, ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Ai, zerua irrifarrez. Ai, zerua irrifarrez. Uda berri denean, tristurarik ez eta lore denak kolorez. Ai, lore denak kolorez. Ai, lore denak kolorez. Eguzkia denean, olaturik ez eta itxasoa arrainez. Ai, itxasoa arrainez. Ai, itxasoa arrainez. Haize gozo denean,
bero handirik ez eta mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Lagunak garenean, haserrerik ez eta denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Lagunok, lehen geltokian kaka egin duen gaizkile harrapatu dut. Purrut, put, put. Ikusi nahi alduzue? Aha! Martintxo txerria, pantxikaren baserriko semea. Euskaldun peto-petoa, ta urdai azpiko ederren jabea. Interrogat egingo dut. Ea, Martintxo, zer egin duzu azken 24 ordu hauetan? Argi dago, lotan egon zara, eta natxetan zeundela, nahi gabe geltokian kaka egin duzu, ezta? Aha, zu etzara izan? Eta orduan, norra raio izan da? Neu izan naiz babolia, kakusai handia, kakusai itzela. Gora ni, eta gora kakusina nire Andregai zikina. Entzun alduzu, Martintxo! Eta zuek entzun alduzue! Orain badakigu norden gaizkilea, pixau zai! Ba, pixau zai o kakau zai, bost aixola! Kontua da, gaur ere misterioa, Juanita Kukurruku detektibeak argitu duela! Taran, tan, tan! Guazen, Martintxo! Final erdia ditugun lehiakideekin. Lehenengoak Oskar Zabalo izena du, ez da, Oskar? Bai. Bai, zenbat urte dituzu? 8. 8 haizu eta oraindik Irungo txapelduna izatea iritsi etzean arren, kirolen baten oso ona omentzea. Ze kirol da? Futbola. Futbola? Bai. Eta pinpon ere eharkiten duzu, ez da? Bai. Ederki, azten nibela, izue. Eta bigarren lehiakidea, Ainhoa Macias. Bai? Bai, zenbat urte dituzu, Ainhoa? 7. 7, haizu eta zu heldua zeanean zertara dedikatu nahi duzu? Zizena duzu? Arropa saltzaile. Arropa saltzailea eta ze arropa adibidez? Adibidez, kalean ibiltzekoa modan nagon zerbait? Bai, ederki batalde gorri ezagutzen dugu eta txaloa baientzako! Oso ondo, eta ara talde urdina, bi neskatila doktorez osatua, nor dugu lehena? Marta Nazabal. Marta Nazabal izu, lehen kontatu diazu, etxea animaliaz beteta duzuela. Bai? Ze animali dituzue? Ea, konta iguzu. Txakurrak, ardiak, katuak, zaldiak. Bueno, baina zer da hori gure geltokia ematen du, haizu? Haze etxe dotorea. Eta nor dugu bigarren partaidea? Uxue Gorospe. Uxue Gorospe, ondo. Eta norekin etorri da Uxue? Izabalatekin eta Aritz eta Oliverrekin. Beraz, anaiak, lagunak eta izebarekin. Ze ondo. Bara, ezagutzen ditugu, bai talde urdina, bai talde gorria, eta datorrela gure tren maitea! Ara badator Felipe! Oskar, nerekin. Talde gorria zeate beraz, zuekin hasiko beha bai. Oskar, zure txanda. Hartu lekua, hortxe uzu, eta hasi nahi duzunean, haupa Oskar! Iaba! Venga! Ai, animo Oskar! Ia lasai, Baina zigea, iaba! Primeran! Iru, ongi! Iaba, oso ongi!
lasai, hartu lekua, bat bita hiru, ekin, ia ba! Ai! Ia ba, epa, animo Ainhoa lasai, ia ba! Bat, erki! Ia, ai! Animo Ainhoa! Bi, oi bai! Ui, ez hartu! Ia ba, Ainhoa lasai, hiru! Oi guan bai! Epa! Ia ba, Ainhoa! Lau! Oi bai, bote botean! Primeran! Sei! Bikai! Ia ba! Zazpi! Ederki Ainhoa! Zazpi guztira! Primera gaituztea, Ederki balagunok talde urria bukatu du beraz, lasai deskantzatu, bankuan, eta ikus ezagun talde urdinak zer egiten duen. Marta eta Uxueren txanda. Ia ba, Uxue, zuk hartuko zulekua? Begira, hementxe duzu. Hementxe duzu. Hortxe. Hasi nahi duzunean, hauko Uxue! Iepa! Doki! Hemenik Uxue. Ia ba, hori da Uxue! Iepa! Animo Uxue, ia punteria hori, lasai, Ia, epa! Jesus eska! Bai, bai! Animo, bi, barkatu! Epa! Ia ba, animo Uxue! Iepa! Animo Uxue, epa, erki gaizea! Primera gaizea! Hauko Uxue, ia ba, hau, epa! Animo! Venga, Uxue. Ia ba, ederki! Uxue, saiatu zea, etorri honea! Hortxe. Primeran egin duzu Uxue! Ia ba, Uxue bukatu du eta orain Martaren txanda da, beraz, Marta, Marta. hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Marta! Bat. Erki! Bi! Primeran askado, punteria! Hiru! Ia ba, epa! Haupa Marta! Lau! Ia, bost! Ia ba, sei! Jesus askado, punteria! Zazpi! Iepa! Ia ba, Marta! Ui! Ia ba, zazpi! Ia ba, ederki Marta! Zortzi guztira! Tira, final erdia bukatu da, guazen ganak aurrea! Torri nerekin! Ia ba, lehenko lekuak hartuko ditugu, hementxe jarriko gea. Eta ikus ezagun lagunok, final erdia bukatu da eta horrela geratu da. Oskarrek, bederatzi sartu ditu eta Ainhoak berriz zazpi, beraz guztira, 16 puntu dira, erkin dute eta txalo haientzako. Oso ondo. Primeran, eta ikusi duzu ez gertatu den bigarren finalerdian Uxuek bi ikazpusketa sartu ditu. Martak berriz 10, 12 guztira, eta talde gorriak final handia jokatuko du. Finalera pasatu dira, zorionak! Talde urdinak, oroigarri bezala, gure motxilak eramango dituzte etxera, eta zuen txalo aztezinak. Hori da, Oso ondo. guztuska gehiago entrenatu eta berehala itzuliko gara finala antolatzera. Gero arte lagunok, agur! Agur! Iepa, Josepa! Zein moduz kuadrilla? Txirri eta txiribiton ez da biltza eben inguruan, ez da? Aurreratu egin naiz! Ta zuentzat hobe, Badakizuen nolako plastak diren bi horiek, ez da? Ai, ama, txirri naskante purtzila. Hoize, Beti horren dotori, txintxo, hain politikamente korrektoa, izue. Galleta dietetikoa, baino sosoagoa. Ez aldegia, esan, bai ala ez. Bai ala ez. Bai eta bai. Baiet. Eta txiribiton aizue, txiribiton mesedez, King Kong gorilaren lenguzu propioa ematen du aizue. Dinosaurio erdoildua, oze. Tiranosaurio Rex! Potolomozolori! Txorizo tartekoen etxai kriminala da. Ez dira zueukatuko, Horrelako tripatzarakin ezin dut dantza ere egin, ez da? Egi alda, bai ala ez. Bai. Tira, igual da. Proposamen bat egin behar dizuet. Nahi aldu zuen, nik bakarka, la paparrotiren antzera besti bat egitea? Tira, utzi, bai. Utziko dizuet,
aukeratzen nahi duzuena bestia. Bota proposamenak, bota. Zein nahi duzue? Pintxo? Edo xapi zuria? Erromako zubia? Que viva España! San Martzialeko martxa! San Martzialeko martxa! Gustatu altzai gure proposamena? Ni pentsar! Joperas! Protagonistak handatu behar nuen abesti bat tenorino moduan eta mira nola utzi nauzuen narratz! Ongi da! Narratz, narrazkeria nahi egun eta arratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurkatxa paparrea gozaritakoa. Guztu xulota sartuta zelanitakoa. Atzazalak berde plastilinarena. Horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurkatxa paparrea gozaritakoa. Guztu xulota sartuta zelanitakoa. Atzazalak berde plastilinarena. Horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narrazkeria nahi egun eta arratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Kaixo berri! Epa! Hemetxe daude, aizue! Berda, hau! Txirrinak oraindikan ez dauka jaberik, baina etxera eramateko gogoa duten bi lehiakide ditugu. Bai, lehenengoak Oskar Zabao izena du, Zabalo. Futbolean eta pinponean ederki aritzen da, 8 urte ditu eta bere gurasoak. Aitona Monak, Osabaizebak eta lehengusu guztiak agurtu nahi ditu, beraz muxu handi bat bialtzen diogu hemendikan, eta zuen txaloa merezitu Oskarrek, noski! Primeran eta hona hemen gure final handiko bigarren partaidea. Ainhoa Macias irungo da 8 urte ditu eta zopa ikaragarri gustatzen omen zaio. Baita eskulanak egitea ere. Oporretan Aitona Monak bisitatzera joaten da eta bai gelako lagunak eta bere familia oso agurtu nahi du, beraz, txalo zaparrada bat berarentzat, mesedez. Oso ondo eta orain datorrela gure Felipe. Ararara, finalaren ordua heldu da. Ia gure lepoak hartuko ditugu. Oskar, hementxe zurea, beraz hartu lekua, eta hasi nahi zunean, haupa Oskar! Haupa Oskar! Erki! Iepa! Iaba! Iberan! Iru! Ongi! Ui! Ara Oskar! Lau! Iaba! Bo! Bikain! Ui! Iaba! Bai bai! Zazpi! Erki! Ui! Animo Oskar! Ederki! Oso ongi Oskar! Pizan gaituzea, Iaba, orain Ainhoaren txanda da, beraz, Ainhoa? Hartu hor, Hartu zure lekua, eta nahi duzunean. eta hasi nahi duzunean. Ba! Haupa Ainhoa! Iaba, hori da, lekutik. Iru! Animo! Lau! Ongi! Iaba, bo! Ia Ainhoa, sei! Ongi iztea! Iaba, zazpi! Hori da! Animo! Zortzi! Bai! Arraitu lasai! Iaba,
berriz 11 beraz gure gaurko garaia Ainhoa dugu txaloa beretzako. Oso ondo, gure txapelduna. Zorionak, ia opariak ditu. Hori da, neska, gure txapelduna zara. Ia ba, gure Eta ara hemen gure opari dotorea. Ederki ba, Oskarrek ez du bat ere gaizki egin, beraz, Oskar, zuretzako raketa hau eta zuen txaloak mesedez. Ederki, zorionak. Oso ondo, eta ona hemen gure txapeldun handia Ainhoa Macías, bizikleta beretzat eta zuen txalo ikaragarri hau. Zorionak! Irundikan jolasteagoaz, karrera batzuk botatzea, gero arte, agur! Lagunok, galanta gertatu zaitu orain ere! Txapela galdu dut nire detektibe txapela! Zuek ikusi alduzue! Nola? Non dagoela? Haze despistea! Tarantantan! Ui, ui, ui!
Iepa, saltxitxoi kuadrilla! Sentitzen dut, baina gaur... Ez du zuen nire konpainiarekin gehiagik gozatu izango, Amona Martxeloniek tortilla otarteko itzela prestatu dit eta atxalde oso emango dut. Jan eta jan! Nahi alduzu pixka bat probatu? Fastidiarse! Niretzat bakarri! Ia nolako usaina duen... Apenas, ez dio zuainik hartzen, Oska ingo diot, Oska! Baina! Non dago nire tortilla otartekoa, Zuek lapurtu bia, zuek! Zuk! Edo zuk! Eta zu beti tortan, kokoriko. Kokorikoko ez, kukurruku, Juanita kukurruku. Zegiten duzu nire bulegoaren aurrean? Turismoa, ara bestean. Zuen nire tortilla otarteko alapurto didate, ez dago eskubiderik. Aha! Misterio txua! Taran! Turun, mirri txapeldon! Apelas, hemen krimen izugarria gertatu da, potoloa! Ziribiton, gaizki hasi eiz. Desastre. Batzuetan, ipurdiarekin pentsatzen duk. Itauketa hasiko dugu. Non zeunden gaur goizeko 10:00? Goizeko 10:00 amaiketako egiten? Bai, eta amaiketan 10:00 egiten, ez da? Desastre terdi. Eta non zinen eguardiko ordu batetan? Txuleta porru solda, baskaltzeko, desastre bikoitza. Eta non zinen arratsaldeko 5:00? Elefante bat meriendatzeko? Elefante gixara joan, goian bego. Argi dago, tipone dakan sakearekin seguru bera izan dela erruduna. Ale, kalabozora! Ixo! Daka, barkatu. Baina, Ziribitonek sake handia du hori bai, asko jaten du, baina tonto egia da nien gainatzeko, Aha! Orduan, konplize baten lagundu dio? Kontxo, Juanita Karraska-eskas! Karraska-eskas ez, kukurruku! Aizu, konplize susmagarriaren itxura dakazu. Zergatik zaude inpozik? Hori izaera alaia dudalako, ni beti nago gustora, pozik, humoretsu, Gezurra! Nirekin aserretzen aizenean beti purrustaka ibiltzen aiz. Aha! Itauketa sakon egin beharko dugu orduan. Ea, ireki haua eta egin putz! Ez.
beldurra daka, tortilla usaian abarituko dudalako. Egin puzle, Montre? Ez eta ez. Bai eta bai, tarantantan! Tira, baina zuk eskatzen didazulako, Nire errua ez da izan. Berak eskatu dit, eta kitxo. Gaur baratxuriak janditut, eta hau garbitzeko astirik ez dut izan. Baxa piztia! Basurderoa! Señorita Koitxadoa, akatu egin duk! Espetxera! Askatu! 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 Ixo! Askida! Amaitu dira txurakeriak! Alemaniatik ekarretako tramankulu berria probatuko dugu! Eta hau zer da? Irungo suhiltzaileen kamioi berria? Jauna, makina txiripiti flautikoa! Gezurra detektatzeko balio du! Ba, niri igual zaite, nik espaitut inoiz gezurrik esaten eta... Ea? Eseri? Maionako zu prefeta! Buruan duzu kasketa! Ui. Zuretzat itxusi baita... Euskal Herriko buneta! Orain, hitz egiten hasiko zara. Bai. Zuk esandakoak egia badira, arpa goxo entzungo dugu, horrela. Baina, deskuiduan gezurrek esaten badezu, sekulako kalambrea jasango duzu. Argi dago? Bai. Argi dago? Bai, bai. Aha! Ekin orduan? Buenas. Ni... Kexo, mirri naiz. Euskal Herriko pailazorik prezioso eta moñoñoena. Bai, tarteka bihurrikeri batzuk egiten ditut. Hori bai, txitibitonekin batera gopelas barra baskeria galantak egiten ditugu! Eta, gainera, talentu itzela daukat, oso inteligentea bai naiz, eta guapoa, ligoia, eta altua ere bai, altua, oso altua, Gezurtero patateroa, espetxean ustelduko zara, Pinotxo! Jopelas, xapuzoa galanta indiagu, orain deno gaude espetxean. Bai, motel, hone Guantanamo dirudi. Ale, argia itzaldi eta lasaitu egin gara. Askatu! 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 Ale, argia itzaliko dugu. Pistu. Nolako despistea.
Gauza bat gogoratu dut. Zer gauza, Mirri? Lehenago, hau nuntza nentorrenean, Maitane topatu dut hor, bidean. Eta, neska moñoñoa den, Maitane, eta ni ligoi xamarra naiz, eta goxetuta zetorren, eta otartekoa erregalatu indiot. Ez da lapurketarik izan, beraz. Txikita joa, akabatu egingo haugu! Kaixo, adiskiren potxoko eta jatorrak! Ikusi alduzue Pepillo astakilloa! Ai, tira, hauan kasaltzea! Astakilloa esan dut eta astondo esan nahi nuen! Horran dago, Pepillo! Ez dago hor! Ja, ulertzen dut, joan eginda! Utzi egin gaitu! Agur, Pepillo! Agur eta hore! Euskal Herriak ez zaitu sekulan aztuko! Non dago, Pepillo, Non sartu da narruzen hori, Kaixo, pues, Polina! Pepillo ez dago hemen! Eta nor zara zu, Maria Luisa Korros Koskos? Mari Pepis, kurruz kuskuz! Mari Pepis? Pepino itxura daukazu bai. Bere lehengusina naizelako akaso? Kontxo! Lehengusina? Badakizu zer egin didan zure lehengusu purrustero eta lotxagabe horrek, Zer? Askaririk gabe utzi nau. Osea, zer gaizki? Mirrik otarteko goxo bat oparitu dit, Eta egoskor horrek dana jandu. Gezurra! Guztia ez? Oraindik zatitxau falta zain. Ara, magia, Mari Pepis kurruz kuskus, Pepillo astondoa bihurtu zaigu orain. Ara, kaka egin dut burutik behera, kaka. Pepillo lapurra, zekena bandidoa. Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Merkurio gaixoak alkondararik ez, nik badaukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, laura dira zarrak, adobia baneuka